Gaurko Gazteratu saioa Etxarriaran azko Andre Mari kastolara hurbildu da. Bertan, lur eta haizea aurkitu ditugu. Bueno, egunon. Nor zaituztegu, nor zarete? Bera Lur, eta Tania Izea. Eta non gaude orain? Orain txertan gaude Andre Mari kastolan, Etxarriaran atze... Berezia da, ez, aurten, ze urtean zuek ospatuko duzue oineza, ez? Bai. Eta urduri zaudete, nola doa prestakuntza? Oraindik ez dakigu zer prestakuntzari buruz, baina gurren urtean ez jarri egongo. Hori, asko ez dakigu. Ah, claro. Nora joango zarete zuek urren urtean? Altsasura suposatzen du. Iruñara edo Altsasura edo Goierrira. Ez dut oraindik pentsatu. Bidaiatzea gustoko duzue zuek? Bai. Zein da zuen herrialde gustokoena? Pues ni bidaiatu dudan urrunena edo la gehien gustatu zaidana Marruekos. Niri gehien gustatu zaidana bidaiatu dudana izan da Malasia. Jo, eta zehar herrialde gustatuko litzaizueke bisitatzea? Ez da herrialde bat, baina bueno, niri Hawaii zen naiz oso ondartza zalea, eta pues... Ni aizarekin mandatza hortzen asko gustatzen zait ondartza, eta nahi hauko nuke Asiarago, Filipinas. Zuek lagunak zarete, ez? Bai. Eta elkar nora bidaiatu duzue? Pues Ikas bidaia. Eta nora joan zineten? Lehenengo Kataluniara, Sortera dela Pirinetako herri bat, eta gero Kambrizera. Bueno, orain bizitokiaren inguruan hitz egingo dugu pixka bat. Bizitokiak bizi poza eman dezake? Bai, suposatzen dut. Zein toki aukeratuko zenukete zuek Etxarriaran atzen lasai egoteko? Edo seguru sentitzen zareten tokiren bat? Ezkeran nire etxea, zakit, lagunekin egoten garen tokiren bat, xapatero dola, joten gala lasi terrazan, eta hori. Eta zuretzat? Pues hori antzeko zerbait tabernan lagunekin egote edo. Gomendatuko didazue liburu edo filmeren bat? A ber, ni ez dut irakurtzen asko, pero orain nagoen irakurtzen da La caída de los gigantes, eta dago da trilogia bat, lehenengo Gerra Mundiala, bigarrena eta Gerra Hotzarena, eta dago oso ongi, dira pertsonai berdinak hiru liburuetan, eta beraien ondorengoak, eta dago oso ongi. Nik irakurtzen dut bastante, baina Wattpad eta horrelako aplikazioetan, eta niri gehien gustatu zaidan liburua da Antes de diciembre. Eta filmak, zein izan da ikusi duzuen azkenekoa edo? Uste dut izan zela After. Gira, sin novedades en el frente. Eta zeren inguruan doa? Lehenengo Gerra Mundiala. Karo. Zentzua dauka. Zeintzuk dira zuen zaletasunak? Ni jolasten du palara, txikitatik. Nik ditut igeriketa oso txikitatik eta jarraitzen dut. Eta musika edo antzerkia edo horrelakorik egiten duzu, Egin nuen musika, baina 2 urte eta utzen. Eta zuen herrian gauza horiek egiteko aukera ematen du? Musika bai. Antzerki gero ja, Altsasun igual, zegoen, pero adin batetik aurrera ja zintzen. Uste dut, horako bat gogatzen oso. Eta, baina gehien bat kirola, ez? Da hemen egiten dena. Bale, kokapenari dagokionez, populazioa handia dauka herriak. Ez asko, txikiak egin. Badakizu gutxi gora beratzen bat biztan lehitu. 1,700. Txikia da orduan, ez? Eta gazte kopurua? Ez dakizu, baino portzentaiari dagokionez pixka bat zenbat, uste duzue orekatua dagoela, gazte kopuru nahiko dagoela? Bai, en plan, sakana osoan, eta honaiko herrietan, eta ezkeran ezagutzen garen esketak ikasik. Umre gutxi gaun. Bai. Bale. Aldu gehiago. Baina bizitza egin dezakezu gazteak hemen zuen artean, ez? Orduan kaleko bizi handia daukala esango zenukete. Bai. Bale, ingurumen aldaketa eta aldaketa klimatikoari dagokionez, horren inguruan hitz egiten duzue gazteek? Bai, pixka bat bai.
Eta kontziente zarete egoeraren inguruan, eta zer da hitz egiten dena, edo gaztek zer... Pues gaina adibidez ari da nabaritzen pila bat, adibidez nire etxan jasan didate, pues kalefakzioa lehen betetzen genula gaza urtean 2 alitan edo, eta pues orain urtean 20 bero gehiago dago, ez behar. Hori, eta neguan orain bertan eduki duguna ez duela egin euririk hasi 3 egunetan, guk ikusten dugu azken batean. Eta mugimendurik daude aldaketa klimatikoaren kontra, edo besterik gabe hitz egiten da. Vale, baina uste, orduan gazteak kontziente zarete egoera horren inguruan, ez? Vale, ikasketa eta lan egoeraren inguruan, non egiten dituzue ikasketak Etxarri-Aranatzeko gazteek? Hemen ikastolan. Andramarin eta hango eskolan uste dela esan. Baina da bakarrik LH arte, orduan gero joaten dira altxasura. Osea, eskolakoak joaten dira gero institutora altxasura. Eta Andramarin daude 2 edifizio. Bat han eskola ondan, eta gero hau dela debatxe. Vale. Orduan, euskaraz egiteko aukera dago, ez? Bai. Vale. Zer ikasketa mota egingo dituzu zuek hemendik aurrera? Pues ni ja nago txikitatik gustatzen zaizkidala letra, eta pues joango naiz letretatik. Nik zientziatatik, osasun zientziatatik, baina oraindik ez dakit oso zion zer egin. Oraindik batxilergoa geratzen Bai, pentsatzeko. Vale, genero eta gizon emakumeen berdintasunari dagokionez, ze ikuspegi duzu hemengo gazteek gai honen inguruan? Nire ustez, denborarekin dagoela nahiko orekatuta. Baina nabaritzen dela, debatxe baten edola, umeak ez daudena oraindik oso garatuta, daudela konportamentu batzuk ez ziren egon behar, baina hori denborarekin joatena konturatzen, eta esan nuke dagoela nahiko orekatua. Ze konportamendu mota dira horiek? Orain ez dakit esaten, baina jolastean, patioan futbolera edo ez ustea neska batzu jolastean direlako oso txarrak eta horrelako egoerak. Orduan ez da baidatzen den gai bat da ere hau, ez? Bai. Eta zuek kontziente zarete egoeraren inguruan. Bale, gazte mugimenduei dagokienez, gazte mugimendu berezirik dago Etxarri-Aranatzen? Gazte mugimendua da gaztetxea eta horrela? Bai. Etxarren dago gaztetxe bat. Eta mugimendurik, lehen hitz egin dugu aldaketa klimatikoaren inguruan, horrelako zerbaiten... Ni gai horietan ez nago oso murgilduta egia esan da. Vale. Ni kuadriako gehiago baina. Vale. Non ibiltzen zarete herriko gazteak? Gehien bat. Taberna esapateron edo... Bai, zait. Orduan bizitza gehiena egiten duzu tabernetan. Neguan bai, zeren hemen Etxarrin ez dago pipero edo horrelako askorik, eta orduan beroa eta horretarako goteko lasai eta toki baten etxerita. Vale. Hizkuntzari dagokenez esan duzu ikasketak euskaraz egin ditzakezuela, eta bizitza orokorrean zein hizkuntzatan egiten duzue? Nik egiten dut euskeraz, baina baritzen dela egiten dela batez ere ume txikak eta gero eta gutxiago euskeraz. Adibidez, nita zu kuadrina eta familian euskeraz, baina joaten garen altxasura eta horrela kuadriaz kanpoko lagunekin eta horrela erderaz. Eta etxean? Etxean euskeraz. Beti. Eta hemen euskeraz? Bai. Eta lagunekin ere euskeraz zuek, ez? Bai. Oso ondo. Kirola eta kulturari dagokionez, eskolaz kanpoko ekitaldirik egiten dituzue? Kirola bai. Kirolaz? Ez, bale. Baina aukera dago, ez? Hemen herrian... Kulturaren ez dakit. Ez da. Ez dut uste. Ez, bale. Kulturarlotik bai, orain ere dira ematen filmak eta horrela euskeraz kulturretxean, umentzat. Bran, ustiralero ez dakit. Vale. Eta denbora librean zer egiten duzu hemengo gazteek? Tabernetan egoteaz aparte? Etxean irakurri bastante, edo pelikularen bat ikusi edo. Lagunekin atera edo kirola egin edo lako zer. Mendira joateko ohitura duzue, adibidez? Gurasoekin. Baten batean joan naizela lagunekin, bai, baina. Vale. Eta beste zerbait, zinemarik dago Etxarrin? Bai, dago zinema bat Etxarrin, baina bat. Eta,
Ez da oso txikia, baina konparatuta gastatzekin bai. Baina oso ongi dago. Eta faltan botatzen duzu herrian beste gauzak egiteko aukera gehiago egotea edo zerbait faltan botatzen duzu, Hombre, azkenean herriak ez dira hiriak bezala, baina daukagu ordu erdira Iruña eta beste ordu erdira Gasteiz, orduan daukagu nahiko antzeko parazeta, orduan ez dugu botatzen faltan gauza handirik egia. Nora joaten zairete gehiago Gasteizera edo Iruñara? Iruñara. Gustoko duzu Iruña edo... A ber, da, hiri bat. Da bastante tipikoa joatea, arratsalde pasa Iruñan lagunekin. Vale. Eta Iruñan zer egiten duzu? Arratsalde pasa, pues... Pelikularen bat ikusi Aldezarra, zirela. Morea... Vale. Vale, harremanak non egiten dituzue txarriaran atzeko gazteek? Kalean edo Instagramen edo zer erabiltzen Gehien duzue? bat, nire ustez Herrikoekin batez ere pertsonalki. Jende berria ezagutzen duzue adibidez hemen sare sozialetatik edo arraroa da hori egitea. Hemen gehiago izaten da. Sakanakoa, pues, adibidez esatu zulatzen da, o ez dakiz, Hori, eta baina gertatzen- juergetan ikusten Hori, duzu. juergetan, nire ustez, gehien bat, gura dinarekin juergetan ezagutzen duzun jendea gero, bai, sare sozialetatik Claro. egiten zaretela komunikatu zen, azkenan zu bizi zara adibidez etxarren, eta bestea bizi da igual Altsasun. altsasun. Eta orduan, pues, Baina ezagututa horrela ezagutu juergetan. benetan juergetan eta adibidez ez da eskolarretan eta horrela. Geografikoki zerritako gazteak elkartzen zarete batez ere? Ez etxarrikoek zerriekin elkartzen zarete gehien bat? Pues esan nuke altsasu, ze da pues, hemengo Bai. kapitala A ber. bezala, eta orduan. Azken batean, nola dien herri txikian nire ustez denak dienekin. Eske, ez dago baten gehiago edo bestean gutxiago azkenean, zuk azera moldatu bakaikuko hirurekin, pero eske, zenbat gazte daude bakaikur. Ja. Oso. Orduan, Claro. pues, Vale, orduan, gazte aldarrikapenak esan duzu gai honen inguruan ez daudetela oso sartuak, ez? Vale. Orduan, hitz egingo dugu herriko txoko politen inguruan. Zein da zuen herriko txokorik politena edo gehien gustatzen zaitzena? Ni ez naiz etxarriko, baina naiz ondoko herrikoa, eta pues, ni gehien bat joaten naiz mendira, baina ez da asko ibiltzen, ze arbizun daude leku asko pues, alzaren egon bakarrik, ez agolako jende asko zari. Orduan, zu arbizkoa zara Bai. eta zu etxarrikoa? Bai. Vale. Vale. pues, etxarri nahi esan ezakit. Pues, a ber, toki polit bat, polita horrela, nire gustatzen dakit estetikoki, Goiko parkean, zeren ikusten da San Donato eta horrela, eta ematen dio toki bat. Eta ermita, herrian dagoen ermita ere, da toki berde, osea, da toki berde, eta orduan da, pues, zakitera kalgarria edifizio artean. Eta ere, ospatzen dugu San Adrian, eta San Adriango basoa, ere gustatzen dit asko. Vale. Zeintzuk dira egun seinalatuak? Zure kasuan etxarrin eta zure kasuan arbizun. Pues arbizun ez daude festa asko, baina dago bat pues, potentea bezala direla San Juanak, da udan zazpegun San Juanak. Bueno, hemen dago San Kiriko, dela meriendafari bat kuadriarekin. Gero hortik hori ospatzen da 13an, eta gero 16an, uste dut, dago San Adrian. Eta hori da familiarekin mazkari bat. Eta gero gobain jotzen da juelgabietan, eta gero pues, etxarriko festak direla. Eta arbizun sistor eguna. Vale, claro. Jongo die gehiago, pero esanguratsuenak dira. Vale. Imaginatu pertsona bat etortzen dela kanpotik, ze eguneko plan egingo zeniokete hemen. Dira sorri txikiak, egun baterako ez dakit. Baina zer gustatuko litzaizueke zuei egitea? Imaginatu zuek ez zaretela hemengoak, ze zuek oso ikusita daukaze jendia. Baina kanpoko pertsona bati, ze plan egingo zenioke? Pues ni adibidez, ibiltza herriti ze arbizu, pues igual ez daka gauza asko, baina da polita, eta orduan, pues, ibiltza herritik ere apustu. Hori, etxeak eta hola bizuko dira oso politu. Aizak esan duen bezala, pixka bat ibiltzea, ikustea, pues, toki esanguratxenak, ermita, plaza eta hola, eta beko basotik ematea bueltat, horrelako ematea, eta partzelaitik. Eta adibidez, zuen jatetxe edo taberna gustokoena zein da? Pues Izarra da bastante ez famatua, baina pues adibidez gelitura futbol talde asko edola Izarra mazkaltzen da bastante ono.
A ber, eske jatetxe askotara etxerrin ez gara joaten azkenean. Pues, Borda, borda da famatuena. Ez dut bazkaldu inoiz hor, orduan ezin dizut esan ez. Baina kuadrillarekin gehien joaten garena da derri, baina dago ongi. Vale. Seguro etxarrikoa zarela. Behinik txarriko. Sari sozialei dagokienez, zein da gehien erabiltzen duzuena? Instagram. Eta TikToka ez duzu Bai, erabiltzen. erabiltzen dugu, baina... Hori gehiago pues ikusteko. Gehiago Hori. Instagrama, ez? Bai. Eta zertarako erabiltzen duzu gehien bat? Ba, ez den jendearekin adibidez egunero hitz egiteko. Eta horren ari ez dakiden modan, baina horren jendeak hitz egiten du pues argazkitara, Hori. hitz egiteko. Eta Instagram erabiltzen da gehiago hitz egiteko WhatsApp, baina WhatsApp gehiago kuadrian gelditzeko egunen bat edo. Eta zuek argazkiak igotzen dituzue, Ez. ez? Ez. Eta bestenak ikusteko bai, ez? Bai. Vale, claro. Ba, historietara bai, pero Vale. hitzo, esto... Vale. Segun berezitan Ez zarete influencerrak. Zenbat denbora ematen diozue sare sozial bakoitzari gutxi gora bera? Eske da gehiago Segun eguna. asperkeri kontua edo Hori. zenbat denbora libre dakaten egun Hori. bakoitzean. Zer adibidez egun batean dauzkazuna etxean zintzen dakit ordu bat, pues eski da... Guztia Instagramen, ez? Bai, segurazki bai. Orduan, denbora gehien galtzen duzuen sare soziala da Instagramekin, Bai. ez? Vale. Zeintzuk dira sare sozialen alde onak eta alde txarrak? Pues onak alzarela komunikatu nahi duzunarekin eduzunean, eta pues txarra Ba, a ber, jartzen baga extremista, pues egona... denbora gehierik pasatu alduzula. Eta ere egon daiteke, en plan, alduzu ikusi bestien fotok, alduzu kritikatu eta hola, eta aldiozu esan, mezubek bera jakin be norzana. Pero, hori da, fatia oso... Extremo. Extremora. Bai. Eta, bueno, ezagutzen duzu ziberbullying kasurik edo kontziente zarete ziberbullyingaren kasuaren... Bai, badagola, baina ni pertsonalki inguruan ez Ez, dut hori. hori kasurik. Nik ez da esan. Songi, jende hona zarete. Uste duzue sare sozialek gizarte bakartiago bat eragiten dutela? Adibidez igual txikitan eta bizigarenak igual ez, baina adibidez hiritan eta horrela igual bai. Behen egia esan, ez dut uste bukatuko denik izaten bakartia. Zeren, Agian herrietan ez, baina igual Hirietan. hirietan, Hirietan. ez? Jendea urrun daukazula eta igual ja, izan daiteke... Iten dugu bide llamada bat ez gara Hori. ateratzen eta jazta. Ez da zuen kasua, ez? esan. Vale, mi esker bioi elkarrizketa eskaintzeagatik, eta beste bat arte. Kaixo, bueno, gaur bi gonbidatu ditugu, Pui eta Manu. Huesos proiektuaren inguruan hitz egitera etorri dira. Beraz, bueno, lehenengo gauza gustatuko litzaidake bakoitza pixka bat bere burua azaltzea, ez? Kaixo, hasiko naiz. Mendikan, bai. Ni Pui naiz, eta idazten dut, eta errezitatzen dut, narratzailea naiz, dantza ingurunean eta musika ingurunean ebai. Orain Donostin bizi naiz, eta proiektu oso poli bat atera dugu elkarrekin, Manukin. Así que, kaixo Manu, eta orain hitz egingo dugu Huesosi buruz. Bueno, kaixo, ni Manu Gin naiz, Donostiako musikaria, eta, bueno, perkusio klasikoa ikasi nuen, eta pixka bat azken urtetan ibili naiz proiektu ezberdinetan, ez? Perkusio klasikokoan, edo garaikidekoan, edo sorkuntza propioetan, eta bietako bat, ointxatea eguna da, Huesos Puirekin batera. Primeran eta orain bai hasieratik, nola sortu zen proiektu hau edo ideia hau? Nola izan zen hasiera?
Hasiera izan zen 2021 liburu bat argitaratu nun, Agua, huesos y poesía, ditzen dana. Eta nahi nitun poemak eta testuak musikalizatu. Orduan Manuri deitu nion, ze nahi nitun perkusioarekin musikalizatu. Eta lehenengo edo bai aurkezpena egiteko, liburuaren aurkezpena, hori, musikarekin ere batera egiteko. Narrazioa eta, emanaldi batekin. Orduan Manu deitu nun, eta Manuk baietz esan zuen, eta hemen gaude. Huesos, poesia kontzertuan, poesia musikalizatua edo poesia eszenikoa deitu dezakegu, horrelako zerbait. Ez, Manu? Bai. Horrela izan zen, deitu nindun Puig 2021, eta Aste Santuan edo inguru horretan, eta ibili ginen ensaiatzen bilabetez edo horrela, eta egin genuen kontzertu bat aurre estreinaldia deitu geniona edo, pixkat ikusteko nondik nora zijoan, eta ikusteko ere publikoak nola sentitzen zuen, eta ze iritzi zeukan, eta pixkat horrela. Ze gu egon ginen bilabeten lanean, baina ez genekin oso ondo noruntzak inoa zen, ez? Azkenean poesia erzitatua eta musika dana batera, baina bien arteko elkarrizketak zentzu propio bat eduki zezan, ibil ginen lanean, eta, hortxe bukatu zen kontzertu horrekin, eta ikusi genuen, proiektu interesgarri bat genekala esku artean, eta jarraitu nahi genuela horrekin lanean. Puig deitu zizunean eta proposamen hau, ez egin zizunean, zer deitu zintuen arreta edo zergatik esan zenuen baietz? Aztekotarain deitu zian, hori esan duna, ez? Liburu bat aterazula, edo ateratzea hartzegoela, eta nahi zitula poemak musikalizatu perkusioarekin. Bateriarekin hasieran, eta nik perkusionista naizenez, nik eraman dut gehiago nire terrenora, baina bateria batean oinarritutako set batean, Eta atentzia dituztian, azteko, asko gustatzen zaidalako hitzek duten erritmika, hortan gaina lan egin un pixka bat aurretik, eta orduan, oso interesgarria eritu zitzaidan, eta gero nola, ez gaude agian oso ohituta perkusioa erabiltzea emozioak adierazteko orduan, ez? Beti, igual klasikoa da esango detena, baina triste gaude orduan biolinek jotzei dira, edo alai gaude orduan, haizeak imaginatu itzakegu, edo horrelako gozak, eta karo, dana perkusioarekin egitea eritu zitzaidan oso erronka polita, eta interesgarria. Hori galdetu nahi nizuen, nola egiten da hori, poema bat daukazute eta nola jarri ez dakit perkusioa horri edo nola hartzen da erabaki hori, nola egiten da, nola da prozesua? Prozesu oso polita da. Elkartzen gea eta guk egin deguna da hitz egin testuari buruz, lehenengo, edo Manuk galdetzen zian, zen nahi dezu espresatu edo zeri buruz dijoa testua, eta nik irakurtzen dut testua, eta Manuk beti esatet kesun mago, berak musika jartzen du, ez, bere hizkuntza bezala. Orduan gero hor, ez da batean, ateratzen, gero hor jolasten dugu. Zuri gustatu zaizu edo ze jarriko zenuke, nola egingo zenuke, agian hemen altuago, agian hemen baxuago. Egia esan da nik batzutan hitz egiten, ez dakit nola ulertzen duen, berak, ze jartzen naiz, hori, hemen pun, eta gero tiki horrelako gauzak, baina ulertzen ditu, ez? Eta azkenean
bueno, disko oso polita geratu da, gero hitz egingo dugu, ze grabatu dugu disko bat, Huesos izenekoa, baina agian zerbait esan nahi du orain Manuk honi buruz. Bai, bueno, prozesua pixka horrela da, ez? Eta hasieran gainera, igual, hona da kontatzea, hasierako prozesua nola izan zen. Ze gerora jungera ere ikasten, ez? Nola landu goz, poemekin eta musikarekin. Baina hasieran gogoratzen naiz zela, Puik errezitatzen zituen poemak, pasatu zizkian aurretik eta errezitatzen zituen, ikusten genuen ze poema izan zitezken interesgarri eta zeintzuk eraman genitzazken leku batera eta zeintzuk beste batera, eta nik proposamen musikalak egiten nizkion, ez? Azten zen errezitatzen eta nik gainean jotzen. Eta goratzen ez hasieran oso gauza, itxia ez dakit, baina nahiko gauza simpletara jo genuela, pixka bat lanketa hori egin alizateko, erritmo jakin batzuk jarri, pixkat errestu, eta gerora ja hasi ginen, mundu gehiago ezagutzen, eta asko improvisaketatik, ere sortzen, gero apuntatzen improvisaketa horietatik batera diran ideia interesgarrienak, eta hortikan lantzen, ez, pixka bat. Eta gero asko lotzen, pues hemen bilo batera goaz, hemen ez, hemen jarretzen zaitut, hitza hoi emango dugu garrantzia, edo ez, emozioari emango dugu garrantzia, orduan bakoitza aske dijoa musika honen gainetik, eta orduan nor dago denbora guztian elkarrizketa betean, ez? Batzutan ni jarraitzen dut, bestetan berak, eta ni, eta beste batzutan goaz bilok leku berdinetik. Eta hasiera batean, hau egitea erabaki zenutenean, nolabait ideiaren bat zenukaten esan nahi dut. Helburu bat zegoen, adibidez, jendeak entzuterakoan, hau sentitzea nahi dut, edo hau pentsatzea nahi dut, horrelako ideiaren bat zegoen, edo esaten duzute moduan improvisatuz joan zarete eta sortzen zena aurrera ateratzen zenuten. Nik uste, agian ez dut ulertu galdera, publikoari, bai, bai eta ez. Gero, emanaldia ikusteakoan, nik uste, zuk entzuten duzu, ikuste duzu, ni mugitzen naiz, Manu ere bai, eta ikuste duzu emanaldia, eta sentitu dezakezu, ez dakit, zure mundura eraman da, ez? Hori. Badago testu bat, rabiari buruz hitz egiten duna, ez? Orduan, bai, badakizu, oso altua, oso intensoa da, orduan, badakizu gero kanpoan hori nabarituko dela, ez? Baina niretzako hori ere bai politena da, ze gero publikoa gerturatzen da eta bere esperientzia kontatzen dizu. Ni horrela sentitzen naiz, edo hau ikusiet. Normalean esate dutena, edo nire gustatzen zait hau entzutea, ikuste dute bi hizkuntza, hitzak dira alde batetikan, poemak, testuak eta beste aldetikan musika, eta nola batzutan egite dugu, nola esan, toma iraka, ez? Gaude hor pinpan, sokatira bat bezala, eta hori, bai, publikoak nabaritzen du, sentitzen du, edo konektatzen du horrekin. Bai. Bai. Nik uste ez dugu inoiz, azkenean testuak dira, eta testuek gauza jakin batzuen inguruan hitz egiten dute, nahiz eta interpretazio ezberdinak eduki ditzaketen, ez? Baina uste, ja badaukatela konotazionek handi bat. Baina, kontzertuan bertan, batean entzuten duenarentzat, gelituko da testuko gauza batzuekin, baina musikak ere eragingo dio, edo errezitatzeko moduak, edo aipatzezun bezala, ez? Justo rabiaren esan duena, poema bat Puik bakarrik egiten duela. Orduan ja errezitatzeko moduak ere eramaten zaitu emozio batzuetara, eta uste,
pixkat improvisatzen jungerala, baino bai zentzu bat eman nahian musikari eta ez, poemarekin akordez joan zerbait ez egitea. Eta bere, emozioen aldetikan, librea dela interpretazioa, baina, claro, testuek nola gauza jakin batzuen inguruan hitz egiten duten, pixkat norabide bat badaukate. Naiz eta improvisazio hori badago, egon da. Claro, eski oso ezberdina izango da, esaten zuten bezala, zure etxean zu liburua irakurtzea edo poemak irakurtzea eta zuk interpretatzea edo horrelako emanaldi batera joatea eta puik irakurtzea eta zu musika jartzea, ez esperientzia oso ezberdina izango da. Bai, nipitzetzen da daiet. Bai, jendeak irakurri duena liburua edo kontzertua ikusita gero liburua irakurri, batzuk esaten ziaten, bai, puiren ahotsa entzuten dut irakurtzen den bitartean eta horrelako. Bai, nik uste ez ezberdina izan behar dela, bai. Eta, bai, barkatu. Ez, guztiz ezberdina da, testu bat narratzen, edo zein testu bat errezitatzen edo narratzen, manipulatzen dezu. Zuk irakurtzen baduzu liburutik, lehenengo aldiz, ezberdina, guztiz ezberdina da. Nik errezitatzen, hori, manipulatzen dut, ez, alde batetik, emate diot hemen, intensitatea, hemen, baxu egingo dut, hemen, ez da gize orduan, beste gauza da. Bai, uste. Eta liburu horretatik nola erabaki zenuten ze testu hartzea edo ze gai motak aukeratu zenituzten? Ja, barkatu, nizan, nik uste... Vale. Aipatuko dut gauza bat, eta gero ja uzten dut puiri esplikatzen uste dela bere terrenoa gehiago. Ez dut entzun barkatu, Ez dut entzun. Bai, juntzait kobertura. Ez hori, galdera zela nola erabaki zenuten liburu horretatik ze testu aukeratzea edo ze gai mota aukeratzea erabaki zenuten. Eta, aipatu nahi nuen nazan, nire aldetik agian hasieran batez ere, eta orain ere, testu berriekin eta horrela, naiztela zet begiratzen horren beste gai konkretu bat duen edo ez, baizik eta nola dagoen poema erekia eta nola den, ez, eta ze musika duten hitz horiek, eta nola errezitatu daiteken, eta ze lekutara eraman dezaken, noski mezua ulertzen zoa, baina igual hasieran nintzen horren beste hortan fijatzen. Eta orain ja, niretzako, nola, bai pentsatuta dago emanaldi bat emateko, orduan esentzu bat eduki behar du, testuaren aldetik eta musikaren aldetik. Orduan, zentzu hori, justo orain emozioi buruz hitz egiten dugu, ez? Orduan, rabiari buruz edo amodioari buruz maitasuna da, ez? Maitasunari buruz hitz egiten badugu, ez ditut sartzen bost testu hori buruz. Agian sartzen dut bat emozio honi buruz, beste bat honi buruz, eta gero tartean ere hasieratik bukaeraino arte eduki behar dute zentzu bat ere bai. Bai hori, egin dezakezu nahi dezuna, emanaldi bat da, ez? Hitz egin dezakezu beldurrari buruz testu guztietan, baina emanaldi honi, huesos emanaldian horrela pentsatu nuen, ez?
ritmo ezberdinak egotea ere bai, eta gero hor sartuta ere musikalki, ez? Hasten gea pixka suabe, gero igotzen da, ez? Gero pixka suabe berriro, horrela ite dugu, ez? Hor bai pentsatzen dugu publikoan. Bai. Eta, bueno, orain bai, gustatuko litzaidakit egitea diskaren inguruan. Nola dijoa hori? Grabatu dugu. Salido del horno esaten dena. Grabatu dugu, baina ez dugu atera. Estrenaldia egingo dugu Gastezenan, Donostin, maiatzak 27an, bai? Eta grabatu dugu Meka estudioan, hemen gertu Oiartzunen. Eta, esperientzia oso interesgarria eta polita izan da. Biniloa aterako dugu, maiatzan ere bai, eta hurrengo hilabetean ja egongo da deskarga digitala egiteko, baina bakarrikan atera dugu kanpaina bat, diskoarentzat, crowdfunding bat, orduan hor dago aukera edo sari bat hauxe da, ez? Deskarga, sari pilo bat daude, baina hau bat da. Orduan, hor gaude, promoa egiten, mugitzen, azkeneko gauzekin, ja diseinuarekin, soinuarekin, bai, hor gaude, pozik. Bai, diseinua Rebeka Elizegiren collage bat, aipatzagatik. Eta diskan parte hartu dute ere beste musikari batzuk. Egon dira Carlos Arantzegi da, ez? Bai. Manon, pianista, eta Jakob, bajista. Orduan, ere aprobetxatu dugu, Puiren urte hauetan zehar bidelagun izan diren beste musikari batzuekin ere parte hartzeko, eta azken urte honetan ere Manonekin pare bat emanaldi egin dituzte, eta ere parte hartzeko beraiekin, ez? Eta diska horretan eslatuta gelditu daitezen, ez? Pixka bat. Eta horrela ere, perkusioa da denbora gehien bat, baina, badago piano bat, badago baxu bat ere bai, pixka bat ezberdina. Eta haurik esan duena, crowdfunding kanpaina bete-betean gaude, ja bukaera, ez dakit bideo noiz argitaratuko, baina, hortxe egongo da bukatzear, ja, eta hortxe dijo, azkenean esfortzu handi bat da denontzako, ez, disko bat ateratzea, ezinentzat, eta guk erabaki genuen horrela egitea, pixka bat, jendea egia esan oso ondo erantzun du, eta orduan oso pozik gaude, baina hortxe, kanpaina bete-betean. Eta behin diska ateratzen denean, zer espero duzute, nola gustatuko litzaizueke izatea jendearen harrera? Ona. Imaginatzen dut. Ja jendea hortxe dago, pasaden urtean hori, probatu dugu, ez? Orduan, emanaldi batzuk aurkezpen batzuk egin ditugu, eta oso ona da erantzuna, bai, oso ona da. Bueltatzen dira, eta gero hortxe daude, ez? Orain hori kanpainan, edo zerbait mugitzeko, ikuste, gauza ez, erantzun oso polita, oso polita, eta... Ni oso kurioso nago, esan dezuna lehen, ez, liburuarekin gertatzen dena, etxean irakurri edo kontzertua ikusi, edo emanaldia ikusi, berdina gertatuko diskarekin. Orduan, kuriosidade handia dakatea jendeak, lehenengo, nahiko genuken jende asko kentzutea eta konpartitzea gehien, ez? Baina, iritsi zait interesgarria ere, jendeak nola entzungo duen etxean,
eta edo zein egoeratan entzungo duen, ez? Ze azkenean poesia musikatu disko bat, ez da edo zein egunetan eta edo zein momentutan entzuteko, noski. Eta orduan, bai, jakin edatea jendeak ze iritzi eukiko duen horren inguruan, eta, bueno, pixkat hortik. Eta behin diska argitaratuta, zuen asmoa emanaldiekin jarraitzea da edo nola? Bai, bintzat asmoa da emanaldiak tope. Hori guzti zabaltzea, egia da pixkat ibili gala frogatzen, espazioetan, espazio ezberdinetan, eta bar. Ikustenea antzoki batean egin genuen, eta antzoki batean ere estrenatuko dugu, baina nahi genuen hortikan atera, eta sala txiki batean ere funtzionatu ezak ondo, eta bueno, pixkat hori da asmoa, emanaldiak aliketa gehien eman, eta ikusi, jendeari interesatzen zaion edo ez, gustatzen zaion, eta aliketa gehien zabaldu. Bueno, zer esango zenioke jendeari animatzeko estrenaldira joateko edo diska erosteko edo diska entzuteko, zer esango zenioke ez? Nik pertsonalki uste, esango niola dela kontzertu bat, emanaldi bat oso berezia. Ez dena egunerokoan ikusten, ez ezagutzen, egia da azken urteetan spoken word eta mundu hori nahiko zabaldu dela, baino dela gauza bat nahiko ezberdina. Eta alde horretatik hori ez, kuriosidade horretatik joatea jendea, ez? Ze izango da, hau eta ze aurkituko dut, eta poesia ordu bete kontzertu batean, igual gehiegi da, jendeak gehienetan hori pentsatzen du, baina gero kontzertua martxan jartzen denetik bukaera arte, jendea hor goten da oso engantzatu da. Egia da, puiren errezitatzeko modua oso berezia dela, eta musikarekin lagunduta, nik uste denontzako erakargarria izan daitekela, ez? Publiko mota guztiarentzat. Eta pixkat hortikan. Eta gero, diska, beti dela esperientzia interesgarria gauza ezberdinak entzutea, eta etxean eukitzea nahi zuenen jartzeko, beraz. Erosteko, alduten gehienek eta alduten guztia. Bai, jendea animatzen den, eta, bueno, nire partetik ez daude galera gehiago, ez daki zerbait gehitzea gustatuko litzaizuken, edo... Bueno, hasteko eskerrak ematea, elkarrizketa honengatik, esan polita da horrelako, elkarrizketa egiteko gogoa zabaltzea, eta proiektua mugimenduan dagoela ikustea, eta horrelako zerri jartzea, oso pozgarria, indar asko ematen den goza da. Eta, oraingoz ez dauzkagu data itxi gehiago, erazekin dut animatu jendea beste egun batzuetan etortzeko, baina, diegotea, sare sozialetan edo agertzen danari, eta beretan animatza, esperientzia berri bat bizitzea kontzertu honetara joaten. Pui bidean galdu dugu, beraz. Ezin izango dut agurtu, baina, mil esker bioi gurekin egiteagatik eta zuen proiektua ezagutzera emateagatik, eta, zorte hon, eta espero dut oso ondo joatea. Mil esker. Eta espero dut, Nafarroan alik eta laizterren egongo gerala, bertan ere erakutsi alizateko. Bai. Mil esker, ondo segi. Ondo segi. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.